Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, gaurko honetan San Juan egunez emango diogu hasiera aurtengo estropaden demoraldiari. Lanean aspaldi hasi ziren arraunlariak badakizue, urtea bukatu aurretik, urriaren amaieran, azaroan zintzo denak lanean, batel demoraldia, trainirillena, olimpiarerako saioak, gaur gainera olimpiarerako arrauna maite duten entzat, Espainiko txapelketa da jokoan, Galizian Castrello Dominion eta egun garrantzitsua da hori. Baina tostako arrauketa maite duzuen ontzat, maite dugun ontzat gaurko oso egun berezia da. Bigarren mailako liga, KAE Liga, Getariako txakolina saria gaur martxan jarriko da. Eta non eta Elantxobeko 25. ikurrina dugu gaur jokoan. Eta lehen aldiz Euskal Telebista hemen da zuzenan estropada bat ematen eta benetan posten gara. Herri berezia eta arrauna errotik zartua duena eta maite duena. Eta minutu bat hartu nahi dut orain Jose Luis Erkizia Baserri, azken 19 urte hauetan gure lankide eta aditu izan duguna agurtzeko, berak ez du jarraituko hemendik aurrera, bere erabaki pertsonala izan da, aurten harturikoa, eta biziki eskertu nahi diot telebistaren izenean eta pertsonalki gurekin egindako lan guztia. Jarrai ezazu Baserri, gozatzen estropada mundu honetaz. Eta hementxe da erreleboa. Ibon Gaztañazpi, egunon, zemuz gara? Eguerdion, Mikel. Lehen urtean beste inkizun batzutan ari zinen, orain aditu lanetan, zu puntako arraunlari izan zara, entenatzaile ere bai, eta orain tosta honetatik jarraituko dituzu urte askotan lankide izan diren guzti horien lana.